Markei jarraitu egiten dituzte mendizaleek mendi itzuliak. Nafarroak zortzireun kilometro baino gehiago ditu markatuta. Batzuk GR-ak dira, ibilbide handiak, beste batzuk ertainak eta beste batzuk txikiak. Mendi federazioak markatzen ditu guztiak, eunda laurogei voluntarioa aritu dira orain artelan horretan, baina orain goan planto egindute. Hemos llamarlo inakzion total por parte del gobierno de Navarra en el mantenimiento de la red de senderos. Hogeita bos mila euro askilirateke mantenimendua bermatzeko, baina gobernuak bi mila eta maikatik ez die materiala erosteko sosik ematen, eta federazioak ezin du gastua bere gain hartu. Nafarroako mendi federazioako hartarazidu, bideak senyalistatuta eta egoera honean ez mantentzeak deskatalogazioa ekarriko duela eta horrek ondorioak izanen dituela segurtasunean eta turismoan. Katalogazioa galduta bideak ez dira mapetan eta aldizkarietan agertuko eta horrek bisitaria galtzea ekarriko du. Nivel turistiko para las zonas de... Gainera, marka kondatuta, mendizalea galtzeko arriskoa handituko da. Guretzat eta gu bezalako beste mendizale askorentzat izango da oso kaltegarria. Ez dute mendian galdu nahi eta gobernuari ere horixe eskatzen diote, mendibideak zaintzeko iparra galdu gabe.